Euskal kritikagintzaren eta literaturaren inguruko ikastaroa irailaren 9 eta 10 izango da. Eta literaturaren inguruko eztabaidak interesatzen zaizkion edonorentzat dago irekita. Ez da espezialista izan behar. Hainbat gai jorratuko dira, tradizioa eta modernitatea, kritikaren eta praktikaren arteko loturak, autonomiaren auzia eta adimen artifizialaren erronka. Saio bakoitza metodologia kritikoaren lanketarekin hasiko da, ondoren adituen ekarpenak oinarri hartuta eztabaida sustatzeko. Hitzaldien bidez, hausnarketa eta elkarrizketa bultzatu nahi dugu. Oso azkar bizi garen garaiotan, literatura arretaz irakurtzea proposatzen dizuegu. Euskal literatura da territorio libre bakarra. Etorri!